cuánto me gusta el gusto y toda la parranda y todos se me van beber. ¿Qué haré para enamorar a esa perdida mujer? Ay, cuánto me gusta el gusto y toda la parranda y todos se me van beber. ¿Qué haré para enamorar a esa perdida mujer? Bello es amar a una mujer, a una mujer que sepa amar, porque el amor es traicionero. Soy parrandera para que lo ideal. Zaunka musika talde gaztea da, Lizarra eta Lizarraldeko gazteek osatua. Proiektu honek indar aldarrikapena eta sormena ditu oinarri, eta belaunaldi berriak sortu izateak badu berezitasun eta garrantzia handia. Batez ere, genero identitatean hitzeko sujetuen presentzia oraindik ere murriztua den musika estenaren testu inguruan. Taldearen izenak berak, Zaunka, adierazten du euren intentzioa, isiltasunari aurre egin eta ozen egitea hitza eta soinua. Ahotsan hitzak eta ikuspegi feministatik eta disidenteetatik sortutako letrak dituzte ezaugarri, baina baita giro, festazalea eta askatzailea ere. Zaunkaren musika estiloan hitza da, baina beti badaude energia, ausardia eta jarrera. Gaztetxe, plaza eta jaialdietan entzuleek mugiarazteko eta pentsatarazteko gaitasuna dute. Euren kontzertuetan ez da falta gogoa, aldarria eta dantza. Eta argi erakusten dute belaunaldi berriek prest daudela euskaraz sortzeko, entzuteko eta parte hartzeko. Zaunka ez da soilik talde bat. Ahotsa hartzeko, espazio propioak irabazteko eta identitate ez normatiboak ere ikusgarri ekiteko tresna bat da. Eta horretan segitzen dute. Ozen, tinko eta baikor. Ay, cuánto me gusta el gusto y toda la parranda y todos se me van beber. ¿Qué haré para enamorar a esa perdida mujer? Ay, cuánto me gusta el gusto y toda la parranda y todos se me van beber. ¿Qué haré para enamorar a esa perdida mujer? Bello es amar a una mujer, a una mujer que sepa amar, porque el amor es traicionero. Soy parrandera para que lo he de negar, pero ay Jesús, ¿qué voy a hacer? Es perder, porque el amor es traicionero. Soy parrandera para que lo he de negar. Soy parrandera para que lo he de negar. Soy parrandera para que le de negar. Bueno, lehenik eta behin taldea aurkeztu baino eskerrak eman nizuen, ze bilatzen eta ibili naiz nesken talde bat edo neskaren bat taldean egotea, eta errango dizut bakarretarikoa izan zaretela aurkitu dutena. Eta gehien bat bakarrik neskak. Lehenik eta behin erran nahi zuen eskerrak onartzeagatik elkarrizketa eta bertze batengatik holko talde bat izateagatik. Uste dut beharrezkoa dela gaur egun ere horrelako zerbait izatea. Baina, elkarrizketzarekin hasita, ez dakit, noiz hasi zen Zaunka eta zein helbururekin sortu zen? Bale, ez da noiz nita. Zaunka jaio zen 2021 batean, berez Alba ni eta beste kide bat, Alba izeneko bai. Hasi ginen elkartzen, ezagutu ginen, ez ginen ezagutzen, eta ezagutu ginen, eta hasi ginen kaleetan jotzen gitarra eta besten, eta batean esan genuen, pues que guai, no? Tia gusto. Eta parte hartu genuen mikroireki batean gaztetzean, antolatu zutela egakumeko neskak, eta hori izan zen gure lehenengo, eszenatokia igotzeko momentua. Eta gero proposatu ziguten Safikak taldea, kolektiboa, jotzeko harrotasunaren egunean Lizarran. Eta jasan genuen, antolatuko dugu, egingo dugu errepertorio bat, egun horretarako, eta hortikan ikusiko dugu. Eta horrela zizen, supermodu organikoan, Irun artean, sin más, ez genekien zer izango zen, ezer. Ez, hasi ginen ongi pasatzeko, ez? Eta modu errazean atera zen guztian ikuste dut. Ez geneukan horrela objektibo zehatzik, bai noski holtza gainean gure espazioa errebindikatzea, emakumeon espazioa, zeren, ez geneukan horrela
hurbilean, ez, gure Lizarraldean edo Nafarroan horrela referente gehiagirik, eta bueno, pues, baita errebendikatu nahi genuen gure espazioa oholtza gainean. Ez dakit atzera begiratze horretan, 2021 baten, ez dakit ze emozio nagusitzen zaizkizuen barrenetik edo emozio bat erraterik baldin badago? Ba, ilusioa, ez? Ilusioa, bueno, pues, jende emakume ezberdinak ezagutzea, alde batetik, batzuk ezagutzen ginen, besteak ezagutzen musika, ezagute ginen musika egiten, eta ilusio ez beteta geunden, zeren, pues, musika konpartitzea eta giro osasungarrian eta erosoan oso polita izan zen, lehenengo hastapenak bai. Eta ez dakit autu bat izan zen edo zerbait naturala aterazen zerbait zen, baina zergatik euskaraz egiteko autua. Bueno, euskaraz eta ez euskaraz, hizkuntza guztietan dituzuela, baina ez dakit euskaraz ere egite horren autua zergatik. A ber, osea, egia esan beti dagoela presente, ez? Azkenean Euskal Herrian gaude eta bai egia da, pues, saiatzen garela, osea, aldugun inean egiten. Osea, egia da, azkenengo repertorioan edo orain jotzen ditugun abestiak, gustatuko litzaiguken, baina abesti gutxiago daudela euskeraz. Eta hori bai gaudela orain pentsatzen nola sartu gehiago, pues hori garrantzi gehiago emateko euskarari. Baina oso modu organikoan be bai, osea, ingelesarekin, erderaz, euskaraz, osea, abestiak ateratzen ziren eta gero ere bertsoak egiten ditugunean euskaraz, euskaraz egiten ditugunak ere, pues, osea, kontziente egiten ditugu, osea, euskarazko abesti oso onak daude eta horiek abestea ere, pues, zergatik ez? No sé. Ez hori batez ere, osea, erakusten duela gure inguruan hemen Lizarraldean badago borroka bat euskararen normalizazioaren alde, baina oraindik asko gelditzen da. Orduan abestiak ere saiatzen gara euskeraz egiten, baina erderaz asko egitearen arrazoia hori da batez ere, pues, egunerokoan ere askotan, osea, gure artean saiatzen gara euskeraz egiten, baina gehienetan inguruan oraindik ez dago normalizatua. Ez bai ez, igual akaso galdera egin dut Lizarraldeko talde bazaretelakoz, eta igual akaso pentsatzen hasten zaren horretan, igual zailago egiten zaizula, ez? Etortzea burura talde bat, denak neskak, eta gainera euskaraz egiten dutenak, ez? Bai, osea, bai, eske gauza hori egiten dugula, baina, osea, nik uste faltatzen zaigula be, bai, ez, orduan da gehiago como... Konpromezu handiago behar dugu. Bai, hartu behar dugula oraindik, osea... Sentitzen dugu beharra edo gogoa ere, osea, nik behintzat sentitzen dut hori, eske nahi dugu gehiago euskeraz egin, baina hori. Bai, eta gainera, osea, adibidez orain ari garela konposatzen musika berriat, bai egiten dugula kontzienteki euskaraz egiteko pues, saiakera hori, ez? Bai idazteko euskaraz, zeni hasiera batean, hasi ginenean zaungarekin, bai idazten nuela igual gehiago ingelesez edo lan, ze atretzen zitzaidan modu natural batean. Baina orain euskaraz egiteko autua da kontzienteagoa, ez nola baita. Bai. Igual hartu garenen, hainbeste alditan galdetu digute baita ere, zergatik, bai, edo zergatik ez euskeraz, hor hartzen duzu baita kontzientzia, ez, eta gure esku dago zer esan eta nola esan orduan, gure abesti berriek euskera gehiago edukiko dute, badaukate noski. Konposake eta lanak erran duzu, ez dakit nola duzuen talde antolatuan, nork erabakitzen du zer taldean, ez dakit norbait idazten duen, gero bertso batek hartzen dion soinua edo harmonikoki ateratzen den zerbait da. Askotan letrak Karlak ekartzen ditu, letra eta melodiak, eta gero guztion artean ematen diegu forma, ez? Struktura musikala eta kadentziak eta gauza horiek lantzen ditugu guztion artean, naiz eta bai Karla oso letrista ona izan eta oso estribillo egokiak prestatzen ditu, baina gero bai konposizioa dela pixkat guztion lana, ez? Bai. Zegin eguzu. Bai. Gainera, nola, justo oraintxe bertan taldea dagoenez aldaketa prozesu batean, osea, pues etorri da Mai, duela super gutxi ere bai, etorri ginen ni eta Marta, eta
Orduan hori ere bai nabaritzen da egitearen moduan ere bai. Osea, nik uste justo gaudela aldaketa prozesu batean, non ari garen gauza berriak egiten, eta modu berrian ere bai, orduan hori ilusio handia egite dugu ere bai. Aldaketa prozesu bat erranduzu, eta errandute lehenago, hiruk hasi zenutela taldea, orain 5 daudete. Ez dakit horrek ere zuen musikan nabaritzen den zerbait den, ez dakit soinua aldatzen joan den. Bai. Nik esango nuke pilo bat aldatzen duela, bai, ere bai. Gainera, ere bai, azkenean hemendik kanpo laguna gara be bai, eta bakoitza nola bere talde bat izatearen barruan bakoitza bere movida eta bere estiloa dauka, orduan nik uste nabaritzen dela nola bakoitzak sartzen dion bere alduen granitoa egiten dugun guztiari, bai. Bai kanta berrietan, baina ere, lehenagotik sortuak zauden kanta horietan, aldaketarik egon da, edo saiatzut zarete lehenago zuen sonatzen zuen berdin sonatzea, edo aldaketak egon dire horretan ere? Ez, nik uste ez garela beldur egitea gauzak ezberdinak, osea, ez dago como horrela da eta horrela egin behar dugu betirako, osea, justo kontrakoa, ez? Beti gaude ez dakit gauza berriak eksploratzen, gauza berriak frogatzen, osea, nik uste flexibilitate hori ere baimentzen gaitu, gauza, no se, bai, aldaketari irekita gaudelak nola baita izateko, ez? Eta, orain ditugu baliabide gehiago, orduan aprobetxatu behar ditugu baliabide horiek, ez? Hasieran ginen albatani, eta jotzen genuen pianoa, perkusioa, gitarra, baina oso mugatua zen. Orain daukagu perkusio gehiago edo aukera hori gehiago, bibolina, gitarra elektrikoa, basua, ez eta dena hori asko gehitzen du proiektuari eta gainera esan behar dut ere pertsona hauek oso talentosak direla eta denetera jotzen dutela, orduan hori ere oso interesgarria da eta nik uste ere guretzat dela como identitate zeina bat, ez? Mai jotzen du bibolina, baina baita ere gitarra, baita basua, Marta berdina, pianoa, gitarra, basua, perkusioa, bajoa, gitarra, perkusioa, pianoa, dena. Orduan, osea, hori ere baimentzen gaitu egitea nahi duguna, ez? Eta bestiak moldatzea momentuan sentitzen dugunari. Bai. Aldaketa hau nahi gabe atera dela errango zenuten? Neoterran, bat ezagutu eta sartu, edo bilatzen joan zarete? Ez, oso modu organikoan, hasieran bai geundenean ikusten genuen beharra sartzeko beste pertsona bat basuarekin, bai nabaritzen zen utxune hori nola baitez, basu hori egotea bestietan, behar genuen beste pertsona bat, 3 pertsonekin azkenean oso mugatuta zaude. Orduan bai Pau hori proposatu genion eta baina gero izan zen modu oso organikoan, Alba joan zen, orduan behar genuen beste pertsona bat, gonbidatu genuen Marta, gero Marta batzutan ezin zuen orduan gonbidatu genuen Maiki, baina, lagunak izan da oso erraza izan da, ez dugu egin, en plan, casting, necesitamos guitarrista, izan da como, nahi duzu jo edo, eta azkenean, oso ondo moldatzen gara eta ulertzen gara elkar, orduan. Bai planteatu dugu noizbait castingen bat egitea. Bai, pentsatzen genuen, behar dugu pertsona bat beti perkusioan egoen behar dena, edo behar dugu jende gehiago egin nahi dugun guztia egiteko. Eta baina eskenean ez da ateratzen castingarena, orduan lagunak hartu behar ditugu, sekuestratzen ditugu lagunak eta ala, zuk hemen. Eta perfecto. Ez dakit, bertzea, taldea zenean 3 eta aldatzen joan den horretan, ez dakit berriak sartu zareten horiek, ez dakit nola izan den talde egintako talde batean sartzea. Interesgarria eta erraza ere bai, zeren ni adibidez sartu nintzenean, abestiak zeuden egindak, eta bakarrik ikasi behar nuen basua nola jo. Orduan, baina segon dena eginda, esan nahi dut, orduan ez da zerotik zerbait astea bezala. Zu basoaz eta daude kontzertu pila bat, abestiak ditugu egindak, hasieran, orduan izan zen oso guaia. Eta gainera,
horrela sartzea ematen dizu gero gauza berriak egiteko ere bai gogo gehiago ziren ja. Osea, azten zara, como ja rodatzen ja dagonean. Nire kasuan izan zen baita ere deskubritzea, osea, ez bakarrik musika aldetik, ze hori, ni azkena sartu naiz eta izan zen gainera hori Martak ezin zuen momentu batean, pues venga, ikasi ja kontzertu guztia, osea, abesti guztiak eta sartu zuzenean ja udan. Eta hori, hori izan zen zati bat, baina niretzako izan da askoz gehiago ere, azkenean beraiek ezagutzen dituen, osea, Pau ezagutzen dut betidanik, baina pues besteekin ere harreman handiagoa sortzea eta halako sarea handiagoa sortzea, pues izan da superpolita. Eta bai, beste, hori, Lizarraldean beste mundu berri bat ezagutzea bezala, ez? Bentara noa, bentatik nator, bentan da nire gogoa, hango arrosak krabelinetan hartu dut amodioa. Bentara noa, bentatik nator, bentan da nire gogoa, hango arrosak krabelinetan hartu dut amodioa. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Déjenme bajar al valle tras la oveja que perdí. Déjenme que si la pierdo, ¿qué será después de mí? El guardia civil le dice que la muga está ahí, que las leyes le prohíben pasarse al otro país. Muéstrenme su pasaporte, mire, no lo tengo aquí. Muéstrenme sus credenciales, sin credenciales nací. Dice la pastora triste, las leyes desde Madrid son dictadas y no saben de la oveja que perdí. En el valle hay un pueblo como el mío que está aquí. En el valle hablan la lengua que aprendí cuando nací. Porque vienen de tan lejos, guardados con su fusil, a esta tierra que ya tiene unas leyes para sí. Váyase usted a otra parte, que somos gente feliz. Vaya a imponer en su suelo esas leyes de Madrid. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín. El guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín. El guardia civil enfrente le apunta con su fusil.
Hasieratik argi zenuten ez zenutela, bueno, ez dakit autu bat den, edo aurrela atera zen irudi maskulinorik izatea? Osea, Ni bez maskulinoa naiz. Pentsatu denbora guztian. Bezagi ba especifikar. Bai, osea, gizon ziseteroak ez ditugu nahi. Osea, hori, bai, osea, bueno, gero ni beste talde bat daukat gizon ziseteroekin, baina, osea, zaunkaren movida, osea, bai hasi zen horrekin, ez? Osea, planteamendu como zehatz horrekin, baina ez konstienteki ez, ez como zergaitik ez, lagun artean, como, osea, bai, Beti erreibindikatuz, emakumeen eta identitate disidenten espazioa. Osea, beti nahi izan dugu igual ez oso konstienteki, baina bai gure, osea, filosofian zegoela. Badakigu musika estena gizon zizez beteta dagoela, eta nik uste dut proposatzen mazigun bateria jole batek, zuekin jo dezaket, pues, nahiz eta igual gure lagun mina izan, nahiko genuke beste maskulinitate mota bat gisa eduki gure ondoan. Eta argi dago, Pau daukagu ez dena gizon zizetero bat, eta gurekin, baina hori da, horregatik dago gurekin, ez? Osea, ez daukagu beda guztiz itxita gizonezkoei, baina segun eta zemotakoei, bai. Daukate bere espazioa, asko betidanik hor lortu dute guk gure errebindikatu behar dugu. Akaso espazio horren beharra ere sentitu izan duzue? bai, osea, eta berez, osea, nik adibidez, hasi ginenean zaunkarekin, ez neukan inolako esperientziarik musikan, osea, en plan, musikari bezala. Eta bapatean sortzea leku bat, osea, hain askea, ez? Eta perspektiba hain zehatz batetik dela transfeminismoa, osea, eta ruralitatea, pues, bai sentitzen dugula dela, eta beti izaten dugu, elkarrizketan eta horrela, gure presentzia ere nola baiteko ekintza politikoa dela, ez? Edo akzio, osea, bai, ekintza zuzena dela. Ze, ez da, erraza horre egotea, epaik eta pilo bat dago, ez? Bai, begirada ez da berdina emakumeak edo pertsonak ez bitarrak izan da, edo gizonak izan da, ez? Ez da, osea, eta bai, eta guk hasieratik izan dugu oso argi gure diskurtsoa zela, pues guk hemen gaude. Ez dakigu ze lan egiten dugu, ondo gaizki berdin du, osea, guk hemen gaude, osea, eskubia dugulako, bai, eta gure espazioa delako eta beharrezkoak garelako nolabait, ez desde, somos necesarias, ez baina, tio, eske norbait ez bada igotzen, ez daude referenteak eta ez da, osea, nik ez dut nahi referente izan nahi, baina bai, ikusten ditut ume txikiak adibidean eskatxak etortzen direla kontzertuetara batzutan, eta daude hor lehenengo hilaran, eta ikusten zaituzte, eta ja, gutxienez daukate hori referentzia, eta nik hori egin dezaket, ez? Osea, ni igo naiteke bakarrik gizonak ikusten bat dituzu, non dago nire lekua, ez? Leku okupatu dezaket hor. Erranduzu, ez duzula nahi izan erreferente, baina uste dut erreferenteak zaretela. Ez dakira, osea, eske baiz como referente, no? Ez, baina, bueno, mai txikiago batean, edo nahi dut erran, ez dut nahi erran, ez dakit eikara arrezko ez, baina igual ez gara bizi zonalde batean ahitz handia, ez da Madrid bat, ez da, ez? Bai. Espazio txikiagoa da, lehen egunean Maruixakoekin ere hizketan, beraiek ere erraten zidaten, beraiek beraien lekua behar horretan ere sortu zutena. Claro. Ez, igual akaso, talde bat elkartzerakoan eta igual pentsamendu berdinak izaterako horretan, igual zerbait sortzeko behar hori sortzen da, ez dakit. Bai, erabat, osea, referente, es verdad que tiene como esa parte negativa, baina, bai, osea, beharrezkoa dela hor pertsona batzuk ikustea ezberdinak direnak, ezberdinak en el sentido de ez dira gizon heterozis, ¿sabes? Ez dena ohikoa, hori bai super garrantzitsua da eta irekitzen ditu ateak. Eta, osea, guri ere beste batzuk ireki dizkigute ateak, osea, ez gara lehenengoak eta ez gara izango azkenak, osea, gaude hemen bide batean eta, osea, nik uste super garrantzitsua dela ere como errekonozimendu hori egitea, ez? Pues, yo que sé, no sé, es que referente pilo ditugu, bueno, ez hainbeste igual, ez? Baina bai egon direla emakumeak historian zehar ireki dutela Euskal Herriko ate horiek, ez? Eta hori errekonozitzea eta horren parte ere izatea, pues privilegio handi bat da. Osea, da saia eta neketsua batzutan, baina, osea, privilegio bat da horre egotea, horren parte izatea. Bai. Bai, justo, ari nintzen burura tartzen zeban ez,
ze beharrezkoa denak batzuetan, eta gehiemat igual musikan ez juzgatua izate, ez, espazio bat ez juzgatua izatea ez. Baina, bueno, aldatuko dut gaia, eta igual akaso, ez dakit, zaunka ezagutzen ez duenarentzat, eta hau ikusten dagoena, zuen kontzertura batera joaten baldin bada, ez dakit, zen musika mota aurkituko du. Rumba, kumbia y mamarratzeo. Hori da, un poco laburpena. Zein ez du ezagutuko, zein estilo ez du entzungo besan da, ez? Claro, hori da, eske egiten dugu, osea, hori da nik uste ere beste identitate marka bat, egiten dugula nahi duguna. Eta batean etortzen da norbait enplate, tu, prestatzen badugu abesti hau, y es como, vale, zergatik ez, orduan. Ikusiko duena da, pues, antzerki asko ere, ez, como ondo pasatzeko gogoa, konplizitate asko, ere gure artean, ez, eta nabaritzen dela, pues, oso eroso sentitzen garela eta konfidantza osoa dugula bata besteengatik. Eta nik uste ikusiko duela, hori, pues, Baitasuna ere, bai. Asko gustatzen zaigu, ez? Koktelera barruan gauza asko sartu, saltsa, kumbia, rumba, mamarratxeo, bals bat, jota bat baita botako dugu. Eta guzti horrekin, pues, ez? Hor, poliki egosten goaz plater hori eta disfrutatzen dugu, pues, humorez, kritikaz eta ez dakit. Osea, beti rollo ona sortzen dugula esan digute, publikoak sorpresak eramaten ditu barkatu, hori. Asko mugitzen gara eszenatokian, hainbat aldiz aldatzen dugu bai estilos baita hizkuntzaz eta divertigarriak garela esan dute. Ongi pasatzen du publikoak, orokorrean. Niri zaila egiten zait aukeratzea, osea, adibidez, landa eremuko emakumeak gustatzen zait asko, ze hitz egiten du oso gertutik hemen, osea, aparte abesti originala dela, hitz egiten du oso gertutik hemen bizi denaz, eta hemen emakume edo ez disidente izatearen bizi penaz, baino gero beste abesti guztiak ere asko gustatzen zaizkit, osea, hori. Ja, ze zaila, eske da oso zaila aukeratzea bat. Osea, egia da La Parranda dela como super esentzia, ez? Osea, azkenengo 2 urtetan jo ditugun abestien como esentzia hor, azkenean, osea, berez deitu genion udako girari La Parranda horregatik, ez? Da, ateratzen dela gure antzerki dena eta pues parrandeo. Baina, jo que sé, ni adibidez, el remix mamarratxo dela egiten ditugu 3 abesti jarraian amaitzeko, es como muy apoteosiko, orduan hori da como apoteosis total amaitzeko, eta bai, eta hori beti da como super bai, eta hori hasieratik jotzen dugu, eta bai, dela como super berezia. Bueno, eta La Pastora Ibardina adibidez ere abesten dugu la kapela. Ez que oso zaila. Bai, eske gainera oso entusiasta garela esango nuke ez, eta behizitzen ditu gauzak, pues hori, ez? 100%. Orduan, pues, bai, bakoitza badauka bere gauza, baina, bai, pues La Pastora baita sortzen da hor konplizitate bat, ze akapela egiten dugu normalean, eta publikoak ezagutzen du, eta koreatzen dute pila bat, eta, bueno, pues ere esan, etorri ikustera. Jo, pues, begiraz kenoka naizela, eta ez dakit, osea, bolo guztia da, hain divertigarria, eta besti bakoitza dago hor zerbaitegatik, eta bai, osea, pues, divertigarria, bai, La Parranda, baina La Pastora oso hunkigarria, eta bar, eske dena dago hor perfecto, orduan, ez dakit, zein, osea, bolo guztia da como un viaje ahí. Igual esango nuke mafiosa, mafiosa da super divertigarria egitea. Ez dudalako pianoa egiten, eta zeren pianoa tiene una pinta de ser oso txarra, oso zaila. Baina, bai, nik esango nuke igual mafiosa. Nik erango dizuet, emantzian la temporada luze bat, egun, ez bada, osea, nik uste egunero entzuten nuena La Pastora de Ibarden. Eta basaron lanean nengoen eta jartzenen fonduan, eta bai, enuen ezagutzen, eta bai, eta pila bat gustatzen zitzaidan. Bai, jendeari ere bai gustatzen zaio Creatures of the Night. Creatures of the Night gustatzen zaio ere bai. Kanta eta aukeratzeko eskatu dizuet, hori zaila iruditu bat zaizue, oraingoan ikuste zailagoa ingo zaizuela, kontzertu bat aukeratzeko eskatuko dizuet delako.
Bilbon egon. Kontzertu, eske Bilbon beti oso gustora gaude. Egia esan, igual esako nuke gure azkeneko kontzertua, nahi, Deuston. Eta hurrengo elkarrizketan azkeneko kontzertua, bai. Baina bai, Bilbon beti super gustora gaude, Atxurin ere bai egon ginen super gustora, baina ni esango nuke Deustokoa, azkenekoa eman duguna. Bai, nik bilbotarrei zoriontasun puntxo bat emateko baita. Pues Bilbon eman ditugun kontzertu guztietan, bai Txosnetan egon ginen lehenengo aldian, Bostok jo genuen lehenengo aldia izan zela, ez? Nik uste dut gordetzen dugula momentu berezi bat, bueno, Bostok eta gure laguna Maite beti dagoela gurekin laguntzen, hortik dagoela ere. Eta hori, Bilbo nunca falla, como ta falla. Hori berdin sobrao, esan marroen, Bilbo ta falla eta ere, bueno, nik esango nuke, Bilbo ta falla, La Bota, etxean, beti ondo, gainera, beti ondo. Eta, esango nuke ere, Kameros Queerren, pasan urtean egon ginela jotzen, oso guai egon zen, festi, hori, transfeminista bat egin zuten hor landa eremuan, eta jo genuen, eta zegoen kriston giroa, kriston eguraldia, jendea super pozik, esan zen oso polita hor ere jotzea. Baina, bueno, eske bostak bat gaude, normalean. Bai, nik esango nuke Bilboz gain, ta falla, lehenengo aldian jo genuen, bueno, nik lehenengo aldian ez dakitzuek lehenago jo zenuten. Buah, pues, hori, Txosnetan festetan jarri gintuztela gainera paseo batean nola super luzea, eta jendea motibatu zen pila bat, gaina egurali oso ona egiten zuen, dena perfecto, bai. Kantak egiterako orduan, ez dakit, gai konkretu bati kantatzen sortzen diren kantak. Aurrekoan galdetu dizuete, ez dakitela nola zenuten taldea antolatua, baina kantak sortzerako orduan, normalean, gai konkretu bat izaten duzuela errango zenuten? A ber, nik uste, bueno, ni adibidez letraki idazteko eta holan, ez dut aukeratzen gai bat, en plan, iten dut honi buruz, baina bai egia da, super zeharkatuta gaudela gai askoi buruz, askoin, no? Bai, normalean ez galdera hau ituntenean, anitzetan sale sexo, drogas y alkohol. Ja, ez. Esango nuke transfeminismoa, lagunak, maitasuna eta ruralitatea. Ez nire partetik dela nire bizitza, no? Ni zaiatzen naiz igual, momentu batean pentsatu egin dut, zerbait politikoagoa, baina eske gero ez pentsatzen dut, eske egiten dugun politikoa da, ez da beharrezkoa esatea irautza, no seke, egiteko musika politika, ez? Ni nire lagunak maite ditu dela esatea modu oso como honesto batean eta, no sé, maitatzeko modu ezberdina aitortzea edo hori ja nahiko politikoa da eta ez da beharrezko abiatzea beste gauza batzuk, ez? Orduan, sí, no sé, ya me he perdido lo que estaba diciendo. Ez, bai, ez, uste dut, igual politika ezagutzen dugun eremu zabal horretan igual akaso ez, baina azkenean ikuste zerbait politikoa egiten duzue. Claro, pertsonala dena politikoa da, hori ja ikasi genuen orain dela pilo bat, ez, eta horretan gauden ikuste, eta hori landa eremuan bizitzearen inguruan hitz egitea, emakume edo identitate disidenteak izatea, gaur egungo gizartean, maitasuna nola bizi nahi dugun, nola bizi nahi dugunari buruz hausnartzea guzti hori oso politikoa da, eta orain adibidez ari gara idazten, ni hasierako abestiak idatzen dituen ni, eta gero bota nituen eta denon artean egin genituen como arregloak eta holan, baina orain egia da ari garela modu kolektiboagoa batean idazten eta sortzen. Eta hori ere beste ikuspegi batzuk nahastea albidetzen du, nolabait. Zailagoa da, denon artean egitea prozesu bat zailagoa da, baina nik uste hori ere aberasten duela pilo bat prozesuak, abestiak eta sortzen dena. Eta horretan gabiltz ere, ez?
No sé si me he ido del tema, me he ido de la pregunta, creo. Ez. Bueno, da igual. Bueno, nahi zenuten hitz egin. Ez, hori, politikoarena esan dutenaren inguruan, nik uste dut azkenean, politikoa batez ere dela non jotzen dugun, edo aukeratzen ditugun baldintzak, aukeratzen ditugun lekuak jotzeko, hori gaztetxeetan jotzea, asko txosnetan, herri mugimenduaren inguruan, asko jotzea, hori gero, aparte gaiak ere izan daitezke edo ez, eta badira, de hecho, esan duen bezala Karlak, baina aparte baita ere, asko hitz egitea ongi pasatzearen inguruan, laparranda ez dakiz zer, baita ere da, gure buruak kokatzea, disfrute leku horretan, eta esatea, joder, eske guk ere pasatu dezakegu superondo, hori, eszenatokiaren gainean, ni askotan izan naiz oso urduria eta hori, eta disfrutatzen dut benetan hor, badago lekua, jende mota askorentzako hor eszenatoki gainean egoteko ondo pasatzen, eta da behar den gauza bakarra, ez? Ez gauza batzuk egitea, nire ari naiz baten pila bat galderatik. Hori, ez gauzak batzuk egitea oso modu konkretuan, edo hau egin behar da hola, ez dakiz zer, baizik eta disfrutea ja da oso esanguratsua edo oso politikoa, bai, hori da. Cementerio donde vivo, donde me iban a llevar, mamá ya habla con el juez que me dé la libertad. Yo no niego haber robado, ni tampoco haber matado, yo no tengo esa fe, ni tampoco la tendré. En el patio de Godella hay un charco y no ha llovido, son las lágrimas de un preso que ha entrado y no ha salido. Cuando salga de Godella con mi madre me encontraré, con un porrito en la mano, una rosa y un clavel. Loreak lurrean daude, pankartak zintzilikan, besteriok bat bizitan presoaren larruan, urruti zegoen etxetik esiak zeuzkan bertan, zenbat kaiola daude, kaiolaren barruan, kilometro, gartzel grisara doa, ta zenide joan etorri, beti daude arriskuan, nire borroka zuena nirea da, preso eta islariak etxera bueltatzea. En el patio de Godella hay un charco y no ha llovido, son las lágrimas de un preso que ha entrado y no ha salido. Nire borroka zuena nirea da, preso eta ieslariak etxera bueltatzea. Ez dakit entsaioetan konstanteak zareten. Pues, nahiko txo, depende del... Bai, oso... Gauza asko egiten ditugu, ni bereziki esango nuke, baina, ez denak, denak ditugu beste proiektu musikalak paraleloak, orduan, Tetris moduko egin behar da beti. Baina, bai esaiatzen garela, maiztasuna bat mantentzea, nabaritzen delako gero, sortzeko momentuan, kontzertuak egiterako momentuan, jarraitasun hori mantentzen baduzu, energia ez da inoiz galtzen, eta hori, es un punto a favor. Bai, ez garrantzitsua da hor mantentzea dinamika bat, bai konexioaren gatik eta baita,
ez dakit, arez eta, ez da guztia pautatua joan bar duela, baina bai errutina batzuk azkenean errazten dituzte gauzak, ez hartzen baduzu rutina, benga, astero ensaiatzen dugu egun honetan. Eta, bueno, gero badaude egun aste batzuk ezin dugula ensaiatu, kontzertuak ditugulako, eta bat egiten dute, baina bai saiatzen gara. Orain adibidez ari garela udarako set list berria prestatzen, pues, behar ditugu ez kontzertu, entxegu batzuk, horiek prestatzeko eta horrekin buru belarri ibiltzeko. Osea, ez dugu usten 4 hilabete jotzeari, eta gero bat batean elkartzen gara eta benga, astean 3. Bai, batzutan oporrak hartzen ditugula noski, baina maiztasun bat bilatzen dugu baita ere, ez? Bai. Urrengo galdera egin behar nizuena, nik uste dut galdera, bastant hitz egin dugula uste dut erantzun horreri buruz, baina, zer egiten du berezi zaunka bertze talde batzuei taz? Alde batetik, sorpresak ere sortzen ditugula, ez? Osea, ez gara bakoitza bere lekuan egoten geldirik, ez dena toki gainean, eta bagoaz, hasi ginen beharrez egiten, ez? 3 ginen eta 4 postu zeuden, ez? 2 gitarrak, pianoa eta perkusioa, eta hasieran aldatu behar ginen beharrez, eta orain uste dut autu bat izan dela horrela jarraitzea zen. Lehen Pauek esan duena, igual, casting bat egiten dugu perkusionista bilatzeko, baina uste dut ez dugu lan nahi, ez dugu galdirik egon nahi. Eta oso ongi pasatzen dugu pixkat mugitzen eta ezberdina da hori, ez? Normalean musikariak egoten dira bakoitza bere tresnarekin, bere lekuan, ez? Eszenatokian. Eta gure kasuan egoten gara hor rotonda baten inguruan birak ematen, rotonda Karla da. Zer hori duz esan? Bai, nik esango nuke, ere bai, gu benetan pila bat divertitzen garela jotzen kontzertutan. Eta hori ere bai nabaritzen da, ez dakagula como pretentzio bat musika determinatu bat egiteko edo era como determinatu batean, baizik eta super ongi pasatzen dugula eta pila bat barre egiten dugu, gustora gaude eta hori gero jendeari kontagiatzen zaio, orduan nik uste igual hori berezia izango zela, gurea. Ze asmo berri ditu zaunkak? Pues hori, esan duenez, Alba, orain ari gara prestatzen udako errepertorio berria, besti berriekin eta holan, eta ideia da, aurten, por fin, grabatzea, diska edo, ez dakitea. Baina, baitugu gure abesti propioak eginak, berriak, baitugu, bai buelta bat eman behar diogu eta maitu abestiak, baina ideia da udan atope gaude, la verdad, ditugu kontzertu pillo, maiatzetik aurrera, super pozik, jendea deitzea eta oso pozik. Baina baita ere eman nahi diogu denbora tarte bat ere komposatzera eta grabatzera. Bai, izateko diska edo, o EP o zerbait. Diska. 18 temas, no, que no, mentira. Hora y media. Disco de 60 canciones. Diska erran duzu, ez dakit diska fisikorik baduzuen? Ez, momentuz ez, ditugu singelak atera eta, hasieratik ez, baina ez dugu, abesten ditugu gure abesti propioak kontzertetan, baina gero ez ditugu grabatuak. Bai dugu live sessiona grabatu genuela hemen ere, baina ez horregaitik izan da gai bat beti buruan duguna, ez? Eta beti izatu grabatu behar dugu, baina egia da sortzen zarenean kontzertuen dinamiketan eta gure bizitza zoroekin oso zaila dela konposizio eta grabeketa prozesu sakon bat egitea, ez? Eta nik uste egiten dugunean egin nahi dugula hori, pixkat izatea, zerbait, ondo egina eta gustora sentitzen garena, edo emaitzarekin edo prozesuarekin bera. Gustatuko zitzaizuen grabatzea eta eskuetan izatea zuen zerbait den hori? Claro, bai. Eta gaur egun bizi garen teknologia mundu honetan, ikusten duzu beharrezkoa dela. Nagoterran, galdera egiten dut eta honitzetan, eta musikari guztiak berdin erraten diate, bai. Baina nik gaur egun ez kotxean, ez ordenadorean ezin ditut CD-ak jarri. Nik uste dut ez dela beharrezkoa.
o sea, que es como bastante, no sé si por algo, yo qué sé, baina, ez dakit, o sea, badira beste proposamen batzuk, adibidez, Beguiz de la Rosa egiten dola atrasoen vinilo bat, baina zela vinilo tomatera, orduan ezen diska bat, zen kodigo QR, eta barruan zegoen diska bat plantatzeko tomateak. Sabes, que hori da, bai, como beste aukera bat. Baina, badauka zerbait diskarena, ez, nostalgikoa dena eta zerbait fisikoa izatea, osea, jo que se, kolapso teknologiko bat badago noizbait, izango duzu diska bat zure musikarekin, ez, osea, dena interneten egotea, pues bai, osea, oso erraza da zure burua ezagutzeko, ozen negoz? Ezaguteraz. Baina, jo que se, diska bat izatea, no sé. Baita ere da modu bat, ez dakit badago jende asko, diskak erosten dituena eta ez dituela sekula irekitzen. Gordetzen dituenako ez, hor bai kolekzio modu batetan. Eta hori da, eta baita ez, talde hori edo dena delakoa laguntzeko, bai merchandisina dagoen moduan, pues baita diskak dira merchandisenaren parte, baita ere. Eta gero talde moduan ikuste dut, pues, plazerra ematen duela, edo gustosoa dela, eta beitu, gure lan guztia, hemen bilduta dago, denbora bat eskaini diogu, diru baten truk egin dugu, baina ematen du plazerra, 20 urte barroz, eta begitu gure diska, ez dakit. Bai, ez da materialismoa gaitik, baizik eta horretekin usteagatik. Igual gure diska formatu, ez dakit, zuhaitza formatuan ateratzen dugu. Baina bai hor gure abestiak bildu, ongi grabatu, pues, maitasun hori horrekin zaindu abestiak, ez. Ez bakarrik zuzenekoan baizik eta hor. Estudioan sartu eta denbora luze horiek eskaini estudio barruan. Galdera egin dudanean, Pauek baiezko rotundo bat eman du. Nintzen galdera egiten eta ikusi dut hor, bai. Nik uste zu karbi duzula. Bai, esker ni naiz oso analogikoa. Orduan, pila gustatzen zait diska, eskutan izatea, jartzea, entzutea. Baita ere, zeren azkenean, dauka hor como nire ustez ritual edo kultura zati bat. Osea, hartzea duzu diska, entzuten duzu hasieratik bukaerara. Eta geratzen zara hain gustora. Zeren bestera, dena da super askarra, super, nahi dut abesti hau entzun, pues toma abesti hau momentuan, eta nik uste balioa kentzen zaiola pila bat. Osea, lehen bakarrik disketan entzun alzenean musika, zen nola, lortu dut diska hau, eta daukat, eta entzungo dut 1000 aldiz, eta erain da, como, hartuko dut mugikorra, eta bilatuko dut ez dakitzen, ongi dagoela eta baliogarria dela, baina nik uste ere garrantzitsua dela diskaren rituala eta balioa. Somos millennial. Bai, no sé, Ez, bai, baina, bueno, ongi dago, ez? Behintzat, talde guztiekin hitz egiten dudanak, denak bai, lehenengo gauza, ez CD-a, zeize, guai dago ere zuek bertze ritmo batera ematea eta bertze gauzat egin nahi izatea. Ez dakit, nola heldu den uda denboraldi hau? Nola heldu den, etorriko da, aurreratuko zaigu udara, bai, udaberrian hasiko da udarako bira, eta, bueno, hasiko gara uste dut Iturramako jaietan, eta hortik aurrera, astero kontzertu bat edo bi. Nafarroan, iparraldera bagoaz ere Baionara, ez dakit, Errioxara baita ere goaz. Eta gogotxu, ez? Gogo asko ditugu setlist berria hor zuzenean emateko. Eta ongi pasatzeko, eske, kontzertu bakoitza da, hori, txute vitaminiko bat, eta hori lagun artean, eta beti giro politean, zen sortea daukagu normalean, leku politetatik deitzen gaituzte normalean, oso jende maitakorra eta jatorra egokitzen zaigu, eta sorte handia daukagu, izugarrizkoa. Eta gainera urtean da, ere bostak uda osoa gauden lehenengo urtea ez, ezkenengo urteetan batzutan zegoen Marta, batzutan Mai, batzutan bostak bebai, baina urtean daia, en plan, bostakoaz, kontzertu guztietara, más o menos, eta ja hau da, ez, como konsolidatua dagoela proiektua nola bait, eta hori ere,
ematen digu ere gorpuzkera bat, da, como kolektiboa hori hor jartzeko gure proposamena. Eta orduan nik uste gaudela, bueno, ni nago oso gogotsu, a ber, ze uda faranduleroa etortzen den. Osa, izango da estresantea momentu batzutan seguro, baina eske berdin du. Osa, gero egotzen gara eta eske, ¿qué más? Izango da udaleku superluzea. Udaleku superluzea, bai. Bai da, hori ere ez. Lagun artean, lana eta isialdiko zerbait egitera jatea ez. Bueno, bukatzeko, nire aldetik mintzat bukatzeko, mezu bat bidaltzeko eskatzen ari naiz, ez dakit, bere etxean dagoen edo hau ikusiko duen gazte bati, abileraten 15-16, zerbait sortu nahi duena, bere lagun taldearekin elkartu nahi duena eta zerbait sortu, baina ez dakila nondik hasi. Egin, eta jazta. Ikasi, hasi, edo nola, baina Jarri. hasi. Edo zer gauza, igual zerbait regulero edo zu kontsideratzen duzuna, igual da, egitea, ateratzea eta bai, Ikastea bidean. ikastea bidean, hori da, bai. Gustoko duena baldin bada, bajar dadila, zen bestela galituko da zalantzekin gero. Dadila bidea egiten. Bai, osea, nik uste ez itxoitea dena jakitea. Eske, ustea, tio. Ze, inoiz ez da izango nahikoa, orduan nik uste hobeto dela hastea eta ia bidean ikasi, nola egin gauzak eta zure lekua aurkitzen poliki-poliki eta hori ustea pizkat como espektatibak alde batera eta simplemente egitea. Bai. Batez ere zentratu dadila disfrutatzean eta bere intuizioa jarraitzean. Osea, gustatzen baldin bazaio musika mota konkretu bat, bilatu dezala interneten edo bilatu dezala inguruan jendea, hori egiten duena, edo urrun egon arren, osea, interneten badago aukera pilo bat, pues hori, juntatzeko jendearekin, ezagutzeko, igual bakarrik hasi zaitezke, igual beste jende batzukin eta gero mutatzen du proiektuak, osea, inoiz ez dugu jakingo aski, edo beti pentsatuko dugu, osea, hobetu nahi dugula, orduan, hori da. Osea, batez ere, disfrutatzea eta konfiatzea intuizioan. Nere partetik, nik behintzat ez dut galderari gehiago, ez dakit zueri zerbait geratu zaizuen barrenean erran nahi duzuena, eta ez dakit. Pues mila esker, bakarrik ezatea, osea, guretzat oso garrantzitsua da, pues aloa bezalako telebista bertakoak, gure ahotsa ere, ahotsaren boz gorailu izatea, ez? Eta ere, bai, espazio hauek eskaintzea, hitz egiteko pizket gure, que no sé si es interesante o no, baina, bueno, pues gutxienez ezagutzeko jendea zer egiten dugu, nortzuk garen, eta, bai, hori mila esker, no? Bai, mila esker. Eskerrik asko zueri.
raperas y raveras, no somos lo que tú quieras. Hippies, modernas o bolleras, no somos lo que se espera. Habitamos las aldeas de Urbasa y Loquizaldea. Y tu cazador, manipulador, ¿qué cuento te has tragado? Factu, blanquitud, raza, aria y pulcritud. No vamos a aplaudir, tenemos mucho que decir. ¡Cumbia! La cumbia psicodélica, la cumbia psicodélica, la cumbia psicodélica. La cumbia psicodélica, la cumbia psicodélica, la cumbia psicodélica. Landaremuko emakumea gara. Landaremuko emakumea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.